betetzeari ekin. Bokazioa eta pasioa, Mesia eta gozamena, memoria eta iritzia, izaera eta sormena. barru oro lantzeko daukagun ilusioa, da bez dezagun gaurkoan bakoitzaren ekarpena. Azkenean azteiko xidea zein den, Bizitza daukadalako bakarra, bizi nahi dudanera. Hospitale eta lantegi, laborategi, arrobi, fabrika ikastetxe baserri. Zein nahi delarik bere lantoki, gazte ikaslea